Egunon, gaur hemen Ernairen laugarren kongresu prozesuari amaiera emateko elkartu gara. Urtebeteko hausnarketa prozesuaren ostean, heldu zaigu bideo honen fase hau itxi eta berriei hasiera emateko momentua. Beraz, balio ezala gaurkoak, egindako lan guztia ospatu eta borrokan jarraitzeko indarrak biltzeko. Ongi etorri beraz, Ernairen laugarren kongresu amaiera ekitaldira. Ongi etorri Bergarara. Saioari hasiera eman aurretik, eskerrak eman nahiko genizkizueke Euskal Herri luze zabaletik gerturatu zareten 100 gazteei. Eskerrik asko guztioi. Gaurkoak guztion lanaren emaitza da eta beraz, argi izan oso harro egoteko arrazoiak ditugula. Eskerrik asko! Bestetik, eskerrik asko baita ere, gaur gurekin egon nahi izan duzuen eragile guztiei. Plazerra da gaur hemen elkartzea eta baita, egunez egun borrokan bide lagun izatea ere. Era berean, aipamen berezia egineko genieke nazioartetik hurbildutako kideei. Eskerrik asko herrialde katalanetako, Galiziako eta Saharako kideei. Eta baita ere, gaur hemen egonezin izan diren arren, Irlandako, Uruguaiko, Venezuelako eta Kurdistango kideei. Hamarkadetan zehar mundu baten aldeko barrikadan gure alboan egoteagatik. Gora herriak! Azkenik, eskerrik asko Bergarako herriari, gu beso zabalik hartzeagatik. Plazer bat da ekitaldi hau hemen ospatzeko aukera izatea. Duela urtebete inguru, laugarren kongresu prozesuari hasiera eman genion. Orain, 100 kideren ekarpenak eta hausnarketak bildu ostean, heldu zaigu kongresuari amaiera emateko unea. Irismen handiko prozesua izan da, formaz zein edukiz. Ez da makala gure buruari jarri genien erronka. Baina gaurkoan, inongo zalantzarik gabe, erronka gainditu eta gazte antolakundearen ekinbidea indartzeko erantzunak topatu ditugula esan dezakegu. Horrela, izan da dila gaurkoa borrokan berresteko eguna, hausnartzen jarraitzeko baina batez ere ospatzekoa. Merezi dugulako! Hori horrela, jarraian hasiera emango diogu Ernairen laugarren kongresuaren bukaera ekitaldiari. Ekitaldia 2 ataletan banatu egongo da. Lehenengo atalean, kongresuaren prozesuan egin nahi izan dugun ariketa azaldu, zein horren emaitza diren ondorio politiko nagusiak kokatuko ditugu. Horren ostean berriz, ponentziaren bozketaren emaitza jakinaraziko ditugu. Lehenengo atal horri amaiera emanda, ekitaldiaren 2. zatia izango dugu. Beraz, espero datozen uneak gustura igarotzea. Gehiago luzatu gabe, eman dizaigun beraz hasiera kongresu amaiera ekitaldiari. Igo daitezela Oholtzara, Laia Aurreta Bizkaia, Joseba Ugalde, Mai Urruzun eta Junes Jartza. Kongresuak aurrera eramateko modu asko daude, baina ezin da modu automatikoan martxan jartzen den ariketa bat izan. Gisa honetako ariketa batek bizi dugun momentuaren eta gure kokalekoaren kontzientzia hartzea eskatzen du, eta beroni erantzuna emateko ahalik eta ariketa zorrotzena egitea. Bada, filosofia honetatik heldu nahi izan diogu gure kongresu prozesuari. Alegia, momentuaren kontzientzia hartuta eta gure kokalekua argi izan da. Uneari begira jarrita, garai ez egonkorrek eta espektatiba faltek ezaugarritzen dutela esan genezake. Krisiak eta krisi gehiagok. Eta tartean, gerrak, genozidioak, eskuin muturraren gorakadak edota prekarietate orokortuak. Testuinguruari begirat jarrita beraz, esperantzarako arrazoi gutxi ditugula esan genezake. Eta gu bezalako herri txiki batek eta krisia besterik ezagutu ez dugun gazteok, etsipenera kondenatuta geratzea besterik ez dugula. Baina ez, guk ez dugu hori onartuko. Eta hain zuzen, egin nahi izan dugun ariketa, guzti horri gain jartzeko ariketa izan da. Eta batez ere, ideia batean berretxita. Hemen alternatiba egon badago, eta honek Euskal Herri aske, sozialista eta feministaren izena du.
Eta beraz, hortan berretxita, gure kongresuan, gure egitekoak eta hauei alik eta modu eraginkorrenean erantzuteko bidea zein den zehaztu nahi izan dugu. Horrela, herri zein belaunaldi gisa bide gurutze historiko batean aurkitzen garen honetan, gure belaunaldiari honen tamainako erantzunkizuna hartzea dagokio. Muturreko egoera baten aurrean, ez delako aukera batez errez egitea. Ez da bide antzuak hautatzea ere. Garaiak borroka eskatzen duen moduan, erantzunkizuna ere eskatzen duelako. Eta hori da zentroan jarri nahi izan dugun ideietako bat. Belaunaldi erantzunkizunarena. Eta hasieran aipatu moduan, momentuaren kontzientzia hartzea bezain garrantzitsua da guk mundua nondik begiratzen dugun jakitea. Eta guk mundua nazio askapen mugimenduaren begietatik begiratzen dugu. Ernai, mugimendu baten baitako gazte antolakundea delako. Eta ondoren nire kideek azalduko dizueten moduan, egiteko propioak baditu ere, mugimendu baten ondare, printzipio eta bide horriari emana dagoelako. Horrela beraz, gure kokalekoaren kontzientzia hartuta, guzti horrek 2026 urtean hartzen duen forma eta bertatik eratortzen zaizkigun erronkak zeintzuk diren zehaztu nahi izan dugu. Finean, aurrez markaturiko testu inguru batean, Euskal Herriaren askapen borrokara lotutako gazteok ditugun egitekoak zeintzuk diren definitzeko ariketa izan da aurrera eraman duguna. Nazio askapen borrokaz ari bagara, ezinbestean gure hausnarketa politikoen erdigunean egon behar den elementuetako bat da ziklo politiko berriaren hipotesiarena. Eta hori izan da, hain zuzen ere, kongresu honetako hausnarketak zeharkatu dituen aldagaian. Baina zertaz ari gara ziklo politiko berriaz ari garenean, galdera horri erantzuteko modu honena, begirada atzera bota eta herri honek azken 15 urteetan egin duen bideari begiratzea da. 2011an, Ezker Abertzalearen iniziatiba politikoari esker fase historiko bat itxi zen. Erabaki horrek arrazoi nagusi bati erantzuten zion. Askapen borrokaren perspektiban agertoki berri bat zabaltzearen beharrari. Hau da, eszenatoki edo errealitate berri bat behar genuen aurrera pausuak emateko aukera emango ziguna. Orduztik hona sekulako bide malkartsua urratu dugu, eta bidean tartean, hanka sartu dugun arren, gehienetan herri honen egoeraren irakurketan asmatu eta horri erantzuteko proposamen albezain eraginkorrenak eraiki ditugu. Egunez egun, baldintza berriak sortu ditugu, eta orain dela 15 urte guztiz pentsaezinak ziren hainbat ideia gaur egun gure egunerokotasunaren parte bilakatu dira. Horrela, gaur daguna zeinetan esan dezakegun, askapen borrokaren bide luze honetan kapitulu berri bati hasiera emateko aukeraren aurrean gaudela. Edo beste modu batean esan da, ziklo politiko berri baten atarian gaudela. Ziklo politiko berria deritzegun hori zeozer baldin bada, aukera berri askoren elkargurutzak eta bezala defini genezake. Izan ere, orain arte lortu duguna ez ezik, aurrera begira ere, hurrengo urte laburretan, urrats garrantzitsu desberdinak emateko aukera baitugu. Aukera dugu alde batetik, preso, ieslari eta deportatu politikoen auziari behin betiko konponbidea emateko. Urte gutxiren buruan, hamarkadetako blokeoa gainditu eta preso politikorik gabeko agertoki batean topatu gaitezke. Horrek mesede izugarria egingo lioke herri honi. Orain arte ekuazio politikoan eragiten zuen elementu ankernetako bat joko eskanpo utziko genukelako eta benetako bake eta konponbiderantz urratsak emateko aukera ematen digulako. Gainera, nazio askapen mugimenduari sekulako bultzada emango lioke honek. Kontuan hartu behar dugu gaur egun errepresaliatu politikoak egoteko arrazoi bakarra estatuek hauek Ezker Abertzalea igatzeko erabiltzen dituztela dela. Horregatik, preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko agertoki batean, nazio askapen mugimenduak askoz baldintza hobeak izango ditu bere gaitasun guztiak askatzeko. Bigarrenik, izugarria izan da azken urte laburretan ezker independentismoak izan duen hazkundea. Orain ezain bestera arte, bazterreko indar politiko bezala irudikatu nahi zutenak, orain arte hegemonikoak izan diren indar politikoei boterea lehiatzeko gai delako. Izan ere, herri sektoreen atxekabearen, desafekzioaren eta beste indar politiko klasikoagoen jauntxokeriaren aurrean, ezker independentismoak jakin du alternatiba bat margotzen, nagusiki EH Bilduren bitartez gorpuztu dena. Eta horrela, etorkizun hurbil batean,
EH Bilduk herri honetako instituzio gorena goberna ditzake. Esan beharrik ez dago, horrek askapen prozesuari suposatuko lioken jauzia. Gainera, herri honetan sakoneko aldaketa soziologiko bat ari da ematen. Orain arte independentismotik urrunen egon zitezken sektore zein lurraldeak asko edo modu nabarmenean gerturatu direlako ezkerreko independentismora. Eta hau bereziki argi ikusten dugu Araban, Nafarroan eta baita Bilbo handian ere. Horrez gain, azpimarratzekoa da ere, orain arte apaldutan nabari genuen nazio pultsuari dagokionez, azken garaietan nolabaiteko indartze bat ere somatzen dugula. Guzti honek aldaketa honi sakoneko irismen bat eman diezaioke. Azkenik, Euskal Lurralde guztietan, naiz eta forma zein denbora desberdinetan ematen ari den, nazio aitortza, erabakitzeko eskubide eta lurralde artikulaziora bidean jauzi berri bat emateko aukera dugu. Euskal Herriak bere nazio aitortza eta erabakitzeko eskubidea ukatuak ditu, eta horregatik hamarkada borrokatu gara egoera hori gainditzeko. Horri esker, une honetan, aukerak ditugu bai Nafarroan, bai Ipar Euskal Herrian eta baita Euskal Autonomia Erkidegoan ere, norabide horretan jauzi berri bat emateko. Aukerak ditugu bai Euskal Herriaren nazio aitortza, Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea eta Euskal Lurralden arteko lotura handiago bat lortzeko. Eta horrela, urte gutxi batzuen buruan, eszenatoki berri batean aurki gaitezke, zeinetan aipatutako alorretan urratsak eman ditugun. Honek herri honi sekulako astindua emango lioke, eta gure helburu historikoak erdiestetik gertuago koka gaitzake. Beraz, inolako zalantzarik gabe, askapen borrokaren perspektiban ziklo politiko berri bat zabaltzeko unean gaudela baiezta dezakegu. Aukerak edo ateak zabaltzen dituena bai, baina arduraz bizi behar duguna. Eta horrek nazio askapen mugimendu osoa eta baita gazte antolakunde ere zuzenean interpelatzen gaitu. Orain arte baldintzak sortu eta eszenatoki berriak eraikitzeko gai izan baldin bagara, hori une oro egoera irakurtzen eta horretara egokitzen jakin dugulako izan da. Beraz, agertoki politikoa hain modu nabarmenean aldatzen ari den honetan, ezinbestean ere guk ere geure buruak neurrian egokitu behar ditugu. Bada, horixe izan da, jarraian azalduko ditugun kongresu honetako tesi nagusiak eraikitzera eraman gaituen baieztapena. Eta hain zuzen ere, kongresu hasi aurretik galdera bat egin genion geure buruari. Zein izan behar da gazte antolakundaren papera munduan ematen ari diren aldaketa guztien eta ziklo politiko berri honen baitan? Jarraian Maieri pasako diotitza eta berak azalduko digu galdera honi eman digun erantzuna. Bueno, Josebak aipatu bezala, gure buruei galdera horri erantzuteko erronka jarri genien, eta egia esan ez da izan erronka makala. Horregatik, galdera honen erantzuna topatzeko bideari behar den denbora eskaini nahi izan diogu ez, eta bide horretan bestelako galdera batzuk ere ateratzen joan zaizkigu. Horrela, orain, Ernaiko kideok urte luze honetan erantzuten joan garen galdera horiek banan-banan azaltzen saiatuko naiz. Lehenik eta behin, Ernai bera den horri begira jarri ginen. Alegia, zer da Ernai ezaugarritzen duena? Zer da beraz Ernai? Ernai, ezker abertzaleko gazte antolakunde autonomo eta irautzailea da. Eta Euskal Herri aske sozialista, feminista eta euskalduna du helburu. Hori da beraz, modu laburrean Ernai den hori. Esan bezala, Ernai ezker abertzaleko gazte antolakundea da. Duela 45 urte gazte batzuk izandako intuizioari jarraika, egun ere berresten garelako gazteria askapen mugimenduaren baitan modu propioan antolatzearen behar izanean. Horrela, Ernaik ezker abertzalearen estrategia partekatzen du eta modu horretan Ernaiko kide guztiok sortuko kide ere bagara. Eta era berean, LAB da Ernai osatzen dugun kide guztion erreferentziazko sindikatua. Esan bezala, Ernai ezker abertzaleko gazte antolakundea da eta modu horretan Ernaik bere burua ezker independentismoaren baitan kokatzen du. Ulertzen dugulako egungo fase politikoan ezker independentismoa dela gehiengoen eraikuntzarako subjektua. Hau da, estatuekiko haustura gauzatu izateko gure egitekoa jendarte honen gehiengoak ezker independentismoaren balioekin bat egitea izan behar dela. Horrela, EH Bildu izanik ezker independentismoaren erreferentzia politiko nagusia, gure egiten dugu EH Bildu indartu eta ospotzearen erronka. Hori da beraz gure kokalekoa. Kokalekuaz gain, Ernai definitzeko, Ernairen izateko arrazoian egin nahi izan dugu azpimarra berezia eta kongresu honetan zentralitatea eman diogu horri. Hau da, zein da Ernairen misioa eta zein da etengabe Ernai gidatu behar duen iparrorratza.
Gure misioa hain zuzen ere gazteria askapen prozesura batu eta gazte independentistak sortzea da. Gure bokazioa gazteria askapen prozesura batzea da, askapen prozesuak beharrezkoak dituelako gazteriaren grina eta indarra prozesua bera elikatu eta auspotzeko. Horrela izan da historikoki eta aurrerantzean ere horrela izan beharko da. Baina era berean gazteok beharrezkoa dugu askapen prozesua. Honek ematen digulako bizi dugun askotariko zapalkuntzei aurre egiteko borrokarako eskaintza integral bat. Gainera, askapen prozesuaren gauzapenean, hau da, zapalkuntzari gabeko Euskal Herria erdiestean, aurkitzen dugurako bizi dugun askotariko problematikei aterabide emango dien giltza. Definizioan aipatu bezala, ernai iraultzailea da. Egungo ordenarekiko haustura aldarrikatu eta jendarte berdinzale baten alde lan egiteko konpromezuan berresten garelako. Hain zuzen ere, Euskal Herri aske sozialista eta feministaren proiektuaren baitan ulertzen duguna. Independentista gara. Horixe delako Euskal Herriak bizirauteko duen modu bakarra. Independentista gara ez garelako, ez espainolak, ez frantsesak eta gure herrian askatasunez bizi nahi dugulako. Independentista gara hori delako euskarak zein euskal kulturak bizirauteko duen modu bakarra. Eta independentista gara hau delako Euskal Herrian ordena kapitalistarekin amaitu eta jendarte berdinzale bat eraikitzeko modu bakarra. Bestalde, sozialista gara. Gutxi batzuen interesen gainetik, herri sektoren interesak erdigunean jarriko dituen proiektu bat gorpuztu nahi dugulako. Aberastasunaren eta lanaren banaketa justu eta orekatu bat aldarrikatzen dugulako. Eta hain zuzen ere, sozialista gara eredu kapitalistarekin, eredu kapitalista gainditu eta klaserik gabeko eta komunismoaren balioetan oinarrituko den jendarte bat eraiki nahi dugulako. Horrez gain, feminista gara. Zapalkuntza patriarkalaren gainetik, balio feministetan oinarritzen den jendarte bat eraiki nahi dugulako. Gorputz feminizatuen prekarizazio eta eskulanaren ustiaketaren bitartez sostengatzen den kapitalismo cis-heteropatriarkalarekin amaitu eta jendarte feminista bat eraiki nahi dugulako. Finean, emakume eta genero disidenteekiko violentzia estrukturalik emango ez den jendarte bat eraiki nahi dugulako eta bizitza zein berone sostengoa erdigunean jarriko dituen jendartea eraiki nahi dugulako. Era berean, gure proiektua intersekzionala da. Ulertzen dugulako zapalkuntzak elkar gurutzatuta daudela eta dimentsio asko dituztela. Horrela, zapalkuntza dauen gaindipena helburu duen proiektu orok, zapalkuntzen mailaketarik egin gabe guzti hauei erreparatzeko eta borrokatzeko gai izan behar da. Horregatik, zein egungo testuinguruan hartzen duten zentralitateagatik, borroka ekologistak, borroka transmaribiboioak eta jatorri eta kultura aniztasunaren lerroak gure proiektuan leku nabarmen hartzen dute. Hau da beraz, modu labur batean eta modu kolektibo batean ernai zer den galderari eman diogun erantzuna. Eta honek, azalpen honen hasieran jarri dugun galderari erantzuteko bide argitzen laguntzen digu. Hau da, ernai hau bada, zein da beraz, ernairen egitekoa, egungo munduko egoera global eta fase politiko berriaren baitan. Bain zuzen ere, galdera hori eman diogun erantzuna da, hemendik aurrera gure egitekoa, aldaketa sozial eta politikoa gazte eremutik auspotu eta gazteria honen baitan agente aktibo bilakatzea izango dela. Honetarako, ernai, ahalik eta gazte gehienentzako borrokarako tresna izan da. Luze aritu gara lehen ziklo politiko berriaz eta Euskal Herrian pisuzko aldaketak emateko dauden aukeretaz. Ez naiz horretan errepikatuko, baina zalantzari gabe Euskal Herrian aukerak daude, eremuan hitzetatik bultza eginez, gehiengoen interesak zentroan jarriko dituen proiektu bat gorpuztu eta burujabetza prozesuan aurrera urratsak emateko. Finean, aukerak daude, gure askapen prozesu honetan aurrera urratsak egin eta amesten dugun proiektu politiko horretatik gertuago kokatzeko. Eta bide horretan, gazteok aldaketa horren baitan, gure arazoei aterabide emateko aukera bat ikusten dugu. Aukera bat, gazteon nahi beharretak ezkek zentralitatea hartu dezaten. Eta aukera bat, beste hainbetakin batera bultza eginez, gure herriaren askatasunaren alde borrokan jarraitzeko. Horregatik, gure egiten dugu aldaketa hau auspotzeko eta olatu hau ahalik eta urrunen heldu dadin borrokatzeko erronka. Baina gazteok guzti horretan ez dugu ikusle utzi izan nahi eta gazteok paper aktibo bat jokatu nahi dugu. Horrela beraz, honetarako ardura hartzen dugu. Hori horrela izan da, bizi dugun bidegurutze historiko honetan zeinetan gure herriak ez duen bere etorkizuna bermatuta eta gazteok are eta zapalduago garen, herri hau martxan jarri eta aldaketaren aldeko olatua ahalik eta urrunen heldu dadin borrokatzeko konpromezuan berresten gara.
Hori horrela, ditugun erronketara heltzeko eta aldaketaren aldeko olatua ahalik eta urrunen heldu dadin, honetarako ernai borroka tresna nagusi gisa kokatu behar dugula batzi dugu. Izan ere, aurrerantzean gehiago garatuko dugun bezala, ernaik beste askorekin bidea egin beharko du eta horretarako ernai prestatu eta indartzu bat behar dugu. Zergatik, justu azalpen honen hasieran aipatutako belaunaldi erantzunkizunaren ideiatik ulertzen dugulako hau. Erronka kolosalak ditugu aurrean eta mehatxuna barmenak ere bai. Horrela, bidegurutze historiko honetan gure herriak ez dauka bere etorkizuna bermatuta. Eta horregatik, ernaik urratz bat aurrera eman eta herri honetako gazteriari bere honena eskaintzeko prest agertzen da. Garaiak borroka eskatzen duelako eta garaiak zabaltzea, indartzea eta bataiak ematea eskatzen duelako. Horregatik beraz, ernai zabaltzea eta ahalik eta gazte gehienentzako etxe izatearen aldeko hautua egin dugu. Eta hau izan da, hain zuzen ere, kongresu honetako ebazpen nagusienetako bat. Horrela beraz, hasieran mahai gainean jarri dugun galdera horri erantzuteko badugu erantzuna. Aurrerantzean, gure egitekoa aldaketa sozial eta politikoa gazte eremutik auspotu eta gazteria honen baitan agente aktibo bilakatzea izango da. Horretarako, ernai izanik borrokarako tresna nagusi gisa. Eta behin, gure egiteko argi izan da, orain Junek hau nola egingo dugun azalduko digu. Baina hipotesi orokorra ez da nahikoa. Hori lurreratzeko erronka eta egiteko zehatzak behar dira. Ideiak praktikara eramateko eta benetako eragina izateko. Horretarako ernaik 5 erronka ezarri ditu. Lehenengoa, ernai zentratu eta zabaltzea. Ernai gazte gehiagoren elkargune izan behar da. Eta askotariko eskaintzen bidez, ernai erreferentziala bihurtu behar da ahalik eta gazte gehienentzat. Bigarrenik, gazte bulkada nazionala indartzera goaz. Herri honi astindu berri bat eman behar diogu. Eta horregatik, independentzian aldeko aldarria zentroan jarriko dugu datozen urteetan. Hirugarrenik, gazte borrokarako ekosistema elikatzea izango da apustua. Beste eragiekin elkarlanean arituz, aktibazio giroa sortu eta gazteen antolakuntza sustatzeko baldintzak indartzera goaz. Laugarrenik, gazteriaren nahi behar eta kezkak politizatzera, etxe bizitza, faxismoa edota bestelako arazoak gainditzera bidean, guzti hauek eztabaida politikoaren erdigunean jartzera goaz. Eta amaitzeko, aldaketaren aldeko giroa, ilusioa eta espektatiba elikatzea, borrokarako motivazioa piztuz, konpromisoa indartuz eta etorkizunerako itxaropena sortuz. Eta hortarako ernairen dinamika eukiko dugu. Erronkak egikaritzeko tresna nagusia izango da. Antolakundearen jarduna gidatuko duena, eta hau 2 ardatzetan joango da. Batetik, nazio auziaren lanketa egingo dugu. Gazteak independentziaren alde kokatuko ditugu. Herri hontan bizi dugun gatazka nazionala ikusaraziko dugu, eta bertatikan kontzientzia nazionala indartzera goaz. Eta bigarrenik, gazteriaren nahi behar eta kezkak lantzera goaz. Eguneroko problematika jorratuz, eta guzti hauek nazio auziarekin lotuz. Finean, ikuspegi integral batetik egitera goaz lanketa. Gainera, 5 eremu estrategiko ere definitu ditugu ponentzia hontan. Lehenengoa euskera. Euskera delako askapen prozesuaren zutabea. Euskeraren alde borrokatzen dugun aldiro gure herriaren askatasunaren alde borrokatzen gabiltzalako. Eta horregatik behar duen zentralitatea ematera goaz. Bigarrena, feminismoa. Feminismoak munduan egoteko eta askapen prozesua irakurtzeko eskaintza bat. Eskaintza integral bat ematen digulako. Eta horregatik, ernaitik aurrerantzean borroka feministaren aldeko autu irmo bat egiten jarraituko dugu. Hirugarrenik, jatorri eta kultura aniztasuna. Komunitate egintzan eta jatorri anitzetako herritarron arteko kohesioan indarra jartzera goaz. Eta guzti hau gazte mailan bultzatzera. Laugarrenik, hezkuntza. Hezkuntzaren baitan biltzen gera gazteok, hezkuntzaren baitan aktibatzen gera gazteok, eta horregatik da hain garrantzitsua. Eta guk, ikamaren baitan kokatzen dugu, hezkuntzan eragiteko eta borrokatzeko funtzioa. Eta azkenik, maila lokaleko espazioak. Herri eta auzoetan sortzen diren ekosistemak indartu eta bertatik borroka garatzera goaz. Baina guzti hau egin ahal izateko ernai zentratu eta zabal bat behar dugu. Zabala gazte askok bere lekua topatu behar dutelako ernain. Eta zabala parte hartzeko modu ezberdinak eskaintzen dituen ernai bat eraiki behar dugulako. Eta zentratua, helburu politiko argiak eta ondo definituak. Kanpora begira mezu argi eta bateratua, eraginkortasuna handitzeko.
Azken finean, antolakundea prestatu behar dugu parez pare ditugun erronkei aurre egin ahal izateko. Eta horregatik parte hartzeari ere erreparatu diogu kongresu hontan. Eta parte hartzeko modu askotarikoak sortu ditugu. Militantzian, ekimen puntualak, espazio zabalak, dinamikak, egunero kauzien inguruan, zein gai politiko zabalagoen inguruan aritzeko espazioak sortuko ditugu Ernairen baitan. Helburua ahalik eta gazte gehien batzea da, eta haiek bere ekarpena egin dezaten borroka hontan. Baina azalpenaren amaierara heltzen ari geran hontan, utzi dazue hurrengoari lekukoa pasa aurretik ideia garrantzitsu batzuk erdigunera ekartzen. Kongresu honen filosofia zehaztu genuenean bi ardatz hartu genituen kontuan. Batetik, gure herriak zein munduak zein zen bizi zuen egoera, eta bertan gure belaunaldiak zuen erantzunkizuna. Finean, belaunaldi erantzunkizuna bera. Eta bigarrena, guk mundua nundikan irakurtzen dugun. Eta guk mundua nazio askapen mugimendutik irakurtzen dugu, eta bertatik abiarazi genuen, parez pare genuen ariketa politikoa. Eta hemen, bi elementu baieztatu genituen. Batetik, askapen prozesuaren ikuspegitik unegako batean aurkitzen ginela. Eta bigarrenik, gure herriaren askatasunaren aldeko borrokan urrats berriak emateko aukerak oraintxe bertan genituela. Eta hauek ahalik eta gehien zukutu behar genituela. Horregatik planteatu genion gure buruari galdera hori. Zein zen bizi dugun egoeran eta ziklo politiko hontan gazte antolakundearen papera. Zein zen Ernairen egitekoa guzti hontan. Eta erantzuna argia izan da. Aldaketa sozial eta politikoa gazteren mutikan auspotu eta gazteria horren baitan agente aktibo izatea. Eta hemen Ernai izanik egin dezakegun borrokarako eskaintza hoberena. Ernai izanik borrokarako tresna. Ernai zentratu eta zabala parez pare ditugun erronkei aurre egiteko antolakundea. Azken finean, Euskal Herriko gazte independentiston etxe eta eskola izango den antolakunde bat. Beraz, egindako ariketa eta bidea irismen handiko ariketa bat izan da. Euskal Herri aske, sozialista eta feministatik ahalik eta gertuen kokatzea helburu duena. Eta bide honean goa seguru. Ez ditugu momentu errazak bizi. Apatia nagusitzen ari den garaiotan, norbere zilborrari begira nahi gaituzten garaiotan, kongresu hau esperantzarako eta beste mundu bat eta beste Euskal Herri bat posible dela sinistarazteko ariketa politiko bat izan da. Eta bai, esperantzarako faktoriak bilakatu ditugu bilera gelak, txokoak, elkarteak. Guk ere utopiekin amestu dugu askotan, eta utopiak eraikitzeko horri amaigabeak erabili ditugu guzti hau gure bide horri bihurtu den arte. Eta entzun ditugu, ondoko kidearen hitzak, zalantzak, desadostasunak, ekarpenak, entzun ditugu guzti hauek garaipen ereserki bihurtu diren arte. Baina kongresu hontan eztabaidatutako guztia ez da horri zuri horietan itxatxita geldituko. Orain herri hau astintzeko unea da, esperantza zen garaipen gozea kaleetara eramateko unea da, sortutako guztia zabaltzekoa eta borrokatzekoa. Baina guzti hau ezingo dugu guk bakarrik egin, asko gara, baina ez gara aski. Eta borroka hontan ezinbestekoa izango da ahalik eta gazte gehien elkartzea. Batasunez, ondoko kideari eskua helduz gure herriaren eta gure belaunaldiaren alde borroka egiteko unea da. Beraz, hemendikan, gonbita egin nahi diogu Euskal Herriko gazte orori borrokara batu daitezen, Ernaira batu daitezen, ekin dezagun batera, auzoz auzo eta herriz herri segi dezagun humiltasunez eta herriarekiko konpromisoz lanean, eta eman diezaiogun herri honi merezi duen gazte bulkada abertzalea. Eskerrik asko Lauroi azalpenagatik. Zalantzarik gabe, gogoetaz beteriko prozesua izan da hau. Eta hain zuzen, gogoeta guzti horiek ez liateke posible izango Ernaiko kide guztiok eztabaidari heltzeko izan dugun ilusiorik gabe. Izan ere, nabarmentzekoa izan da kongresuak izandako parte hartze maila. Urte honetan zehar, Ernaiko kideok sekulako erantzukizun eta konpromezua erakutsi dugu.
11 bilera, eztabaida, bozketa eta ekarpen bildu ditu prozesu honek. Eta horiek guztiak, kide guztion ekarpen militantearen emaitza dira. Beraz, eskerrik asko guztioi egindako lanagatik. Jarraian, ekitaldiaren bigarren zatira egingo dugu salto. Hala ere, horren aurretik ikus ditzagun ponentziaren bozketaren emaitzak. Bozkatzeko aukera izan duten kideen 82%k alde bozkatu du. 4 aurka eta 4 zuri. Beraz, onartutat ematen dugu alde nabarmenarekin Ernairen 4. Kongresuaren ponentzia definitiboa. Zorionak guztioi! Orain bai, hasiera eman diezaiogun ekitaldiaren bigarren atalari. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsa hartatik ustegabean noizbait gina den gu Ernai. Ernai, sortu, jaio, hazi, eta horrela bizitzen gera. Sortuz eta sortuz gure aukera. Atxeden ikartu gabe. Borrokara eta borrokara. Orduantxe nagusitu zitzaion grisari kolorea. Itzali ezin diren argiak gara, isildu nahi dituzten ahotsak. Eman zen altsasu eta atera ginen kalera. Altxatu genuen olatu erraldoi bat Euskal Herritik Kataluniaraino. Eta feminismoaren barrikadan lerratu ginen beste behin ere. Kate begiz zeharkatu genuen Euskal Herria. Inoizko kate sendoena sortuaz. Bakarturik nahi zuten horri? Ni, gu, zurekin gaude. Oiukatu genion. Eta oiukatuko dugu. Azkenak bidea aurratu arte. Itzuri ginen, aizkorak zorroztuz, gora ikasleon borroka esanez, unibertsitateak martxan jartzera. Orduñatik sakanara, laudiotik lemora. Gazte antolakuntzaz. Lokatzetan oinak sartuta, gozamenean, sareetan eta saretuz. Lotzen eta ehuntzen dugu gure bidea. Denok elkartzen garen unetik, garaipen berriak datozeta. Heldu zen martxoa hura, sartu gintuzten etxean. Eta titular guztiak gazteoi buruz ziren. Inork ez zigun baina ezer galdetu. Saltoka utzi zion batek baino gehiagok saiatzen naiz oihukatzen zuen bitartean. Ehundu genuen horri aurre egiteko sarea. Batu ginen berriz betiko txoko hartan. Lagun zahar eta berriekin. Ahal izan genuen moduan kaleak hartu genituen. Gazteon bizi baldintza duinak defendatu. Eta ez gara nekatuko esateaz. Ez gaituela ezerk, ez inor geldituko. Makurturik nahi gintuzten bai, baina berriz zutitu ginen. Zutik euskal gazteria. Zutik eta bihotzak zutan baztaneko herrisketan. Eseri, irakurri eta eztabaidatu. Gazte eta aske. Baina ez haiek gabe. Amarrak josituen hormetan marrazten ari ginela, eta harritu gintuzten bi argik. Elorrizon, zu, ni, milaka. Milaka. Eta kaleak hartzen jarraitu dugu, behar beste alditan, greba orokorretan, egun seinalatuetan. Bulkada ginenak izarretan hiltzatuta, lana eginaz goaz aurrera. Gu izan ginenak gara bide. Lortzeko bide. Zaupada estanda berdina gara. Eta 11 aldiz esan dugu, esan dezaten bihar besteek. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herria eskatuta! Utopiko onzaga baten beste katebegi bat gara, etxi gabe. Euskal Herria aske, sozialista eta feminista irabaztera goaz. Jarrai dezagun borrokan eta biderkatu gaitezen ofentsiban. Goazen Euskal Herria askatzera. Borroka garaipenera arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria! Gora Ernai! Bideek lurra behar dute. Lur lauak baino, malkartsuak, porlaneskoak, espaloiestu
eta errepide zabalekoak dira gureak. Gureago egin ditugu, grebek, errepide mosketek eta gaztemartzek zapaldutako lurrak. Gureak ere badirelako Euskal Herriko koordenada irautzaileak, perimetro zulatuak eta mugarrak alatuak. Zureak bezain gureak, lur berri eta zaharrak. Lurrak memoria behar du, eta memoriak oraina. Azalak memoria nola, nazio askapen mugimenduak iragana, oraina eta etorkizuna duelako. Urrunetik datorren bidea delako gurea. Eta gu ere ibili gara, pausorik bazelako. Pausatu gara, biderik bazelako. Belaunaldi ikasi dugu, zerbait sakrifikatzeko gai ez dena, ezin dela ezer aldatzeko gai izan. Memoriak irakaspenak eta irakaspenek norabideak behar dituzte. Etxerainoko geziak batzuetan, utopietaranzko seinaleak besteetan. Orain, biharra eztabaidatu osteko hilabeteetan, bide berriak irekitzera goaz, lortzeko bide berriak zabaltzera. Olatu astoratuetan itsasargia nola, amets berari segika gabiltzan gazte borrokalari honetxe izango da Ernai. Norabideek bidegurutzeak dakartzate. Bidegurutzeek aldiz, erabakiak. Errutinan inertziak idatzeko baino, biderkatzeko, ilusioa berritzeko, eta herriari haize freskoa ekartzeko autuak dira gureak. Elkartzeko autuak dira gureak. Topo egitekoak ere, badirelako bidegurutzeak. Han hemendik, etengabe ekinez, elkartu gara maiz. Kafea osteraino, elkar lotzeraino. Galdu ere egin gara, bileretan, bidaietan, bideetan, berriz ere elkartzeko. Bideek bertatik ibiliko diren gorputzak behar dituzte. Urak harria nola, gorputzok loratzen baitituzte arrakalak. Eta gure bideak, garaipen berri ez bezain beterik, herri borrokalari honen geografia osoa, gaztez, gorputz unkituz, izerdituz, konprometituz lepo baitago. Euskal gazteria, feminista, sozialista, euskaldun, gizako abizenez lepo baitago. Leporaino lokatzetan sartuak, herri honengatik, elkarren lepotik helduak. Eta gorputzek ibilera propioa dute. Ibilerak asko diolako bideaz, asko gugarenaz. Bost disiplinatuen erentzia gara, haserre konpartituen pizgarri eta promesa konprometituen ilusio. Datorrenari, bide zabal, zein estuenari, itxaropen dosi zeltzeko askartuko diren pausoz eginak gaudelako. Independentzia behar dutelako, gura agendetan egunek, astelenetan kafeek, erlojuetan orratzek eta bideetan ibilerek. Bere lur, memoria, norabide, bidegurutze, gorputz, ibilera eta guzti, bideak egin du Ernai, bideak egin gaitu Ernai. Bidelagun behar gaituelako, behar zaituelako. Euskal Herria aske, sozialista eta feminista lortu arte. Ibil gaitezen, garaipener arte.
Bateko senira bueno, ez gara duasetuko, bat inon loturik eino, ez gara libre izango. Bakoitzak urraturik berea, denonak gean geurea, etengabe gabizabatzen, izatasunari bidea. Inon ez inon menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztiok bat eginikan, ez gabiltz gerorik gabe. Bateko senira bueno, ez gara guazetuko, bat inon loturik eino, ez gara libre izango. Eguzkiak utzen du goia, gailurrekako elurra, barkada jauzten ibarrera, geldigaitzaren oldarra. Eguerdion, eta ezer baino lehen, zorionak sorturen nazioazkaitzaren izenean, Ernairen laugarren kongresu hontan egin duzuen eztabaidagatik. Halako eguna bizitzea pozgarria da. 13 urte hauetan, Ernaiko kide izango den guztiontzat, aitzakia ezin hobea delako, berriz elkar ikusi eta bizi izan genuena gogoratzeko. Baina benetan, pozgarriena, aurrean dudan argazki hau ikustea da. Ehundaka gazte Bergarako frontoi hau beterik ikustea. Orain gutxi, irrati elkarrizketa batean, Ernaien inguruan zer iritzi nuen galdetu zidaten. Elkarrizketa horretan esan nuen, harro nengoela Ernaiko kide izanaz. Gaurko aukera hau, baliatu nahiko nuke orduan esan gabe utzi nuena esateko. Harro nagoela 13 urte hauetan Ernaik egin duen ekarpen politiko guztiaz. Belaunaldi berriak askapen mugimendura batuz, diskurso, praktika eta iruditegi berriz askapen mugimendua bustiz, feminismoa praktika politikoaren erdigunera ekarriz. Baina batez ere esateko, harro nagoela zuetako bakoitzaz. Humiltasunez eta erantzukizunez herri zahar honen aldeko lan mitantera batu zaretelako. Bizitza osorako proiektu kolektibo askatzaile batera batu zaretelako. Batzuek iraultza ikasten duten bitartean, zuek iraultza egiten ari zaretelako. Eta argi izan, eta argi izan, bideo horretan gure konfiantza eta babes osoa daukazuela. Eta bidea zuekin egiteko konpromiso osoa. Beti izango gaituzue alboan.
Garai historiko, konplexu eta ezegonkorra bizitzea tokatu zaigu. Munduan zehar, gerra eta imperialismo aseezina zabaltzen ari da, eta faxismoa edatzeko arriskua erreala da. Mundua daraman norabideen kontrakarrean ordea, gure herria natori ez esan zion herria da. Gurea sakoneko eraldaketa politiko eta soziala posible den herria da. Horregatik, gure ardura, herrien autodeterminazioan, bario sozialistetan eta bakean oinarrituriko zibilizazio berri bat eraikitzea da. Fase historiko honetan, gure ardura, botere, hegemonia eta gobernu ambizioz aritzea da. Are gehiago, aurrez aurre ditugun aukerak ikusita. Izan ere, dagoeneko, ezkerreko abertzale bat Ipar Euskal Herriko herri elkargoko lehendakaria da. Dagoeneko, ari gara, egunez egun, herrigintzan, herri mugimenduetan, instituzioetan, gure herria jendarte justuagoa bilakatzeko borrokan. Eta dozen garaietan gainera aukera izango dugu preso, iheslari eta deportatu politikorik gabeko Euskal Herria eraikitzeko. Gainera, aukera izango dugu ezkerreko independentismoaren proiektu politikoa are gehiago zabaldu eta gobernu ardura gehiago hartzeko. Independentzia eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egiteko. Potentzial politiko izugarria duen momentu historiko batean gaude. Askapen prozesuan ziklo politiko berri baten oinarriak jartzeko momentuan. Eta horregatik, inoiz baino gehiago militantzia behar da. Antolakuntza eta borroka, gutako bakoitzaren bultzada. Nazio askapen mugimendua zerbait izan bada, agertoki politiko berriak imaginatu eta agertoki berri horiek posible egin dituen mugimendua da. Baldintza guztietan borrokatu dena. Eta orain ere, borrokatzen badugu ez izan zalantzarik. Preso, iheslari eta deportatu politikorik gabeko Euskal Herria eraikiko dugu. Borrokatzen badugu ez izan zalantzarik faxistak ez dira Euskal Herritik pasako. Eta borrokatzen badugu lortuko dugu Euskal Herria aske, sozialista, feminista eta euskalduna eraikitzea. Borroka ibilbide horretan, gazte antolakundeak funtsezko papera izan du eta izango du. Gakoa, paper hori behar bezala identifikatzea da. Dagokion misioaren jabe egitea. Eta horretarako, nire ustez, jarrairen sorreran hartu zen lehen erabakira itzultzea ezinbestekoa da. Kongresu hartan, 3 hipotesi planteatu ziren. Lehenengoa, gazte antolakunde autonomo bat sortzea. Bigarrena, alderdi baten gazte antolakundea sortzea. Eta hirugarrena, mugimendu baten gazte antolakundea sortzea. Orduan, mugimenduaren gazte antolakundea izateko hautua egin zen. Nazio askapen prozesua eta gazte problematika josiz. Ulertuta gazte borroka funtsezko erregaia dela independentzian aldeko borrokarako. Eta independentzia ezinbestekoa gazte problematika gainditzeko. Eta horrela lortu da milaka gazte herri honekin konprometitzera eraman dituen formula arrakastatsua abian jartzea. Energia iraultzaile zoragarria askatzea. Ia 50 urte beranduago, formula horrek gaurkotasun osoa dauka. Nazio askapen mugimendu osatzen dugun guztiokin batera estrategika amankomun baten arabera aritzea batetik, gazte problematika gainditzeko bide propioak jorratzea bestetik. Nazio askapen mugimendua garelako. Ernai, nazio askapen mugimenduaren gazte antolakundea delako. Urruti datorren eta urrutira doan mugimendu batena. Borroka komunitate baten gazte antolakundea. Eta orain gutxi joan zaigun Arantzarrutik esan zuen bezala, guri borrokan aritzeak ematen digu bizitzeko poza, brilua begietan.
Guri, Euskal Herriak, ematen digu brilloa begietan. Eta gaur, beste behin argi diogu, ez dugu etxiko Euskal Herria aske eta batua eraiki arte. Zer geratzen zaigu gazteoi? Zer geratzen zaigu gazteoi? Hori da, zuetako askok, zuen buruari egingo zenioten galdera. Galdera hori bera egin zion Mario Benedetti, poeta uruguaiarrak bere buruari. ¿Qué les queda a los jóvenes? Poema idatzi zuenean. Poema horren pasarte batek hala dio. ¿Qué les queda por probar a los jóvenes en este mundo de paciencia y asco? Les queda no decir amén, no dejar que les maten el amor, recuperar el habla y la utopía, ser jóvenes sin prisa y con memoria, situarse en una historia que es la suya, situarse en una historia que es la suya, no convertirse en viejos prematuros. ¿Qué les queda por probar a los jóvenes en este mundo de consumo y humo? Tender manos que ayudan, abrir puentes entre el corazón propio y el ajeno. Sobre todo, les queda hacer futuro. Les queda hacer futuro. Esperantza lapurtu nahi digutenen aurrean, hori da geratzen zaiguna. Gure herriaren etorkizuna izatea, egitea eta eraikitzea. Euskal Herria dugu bizigai eta bizipoz iturri. Eta batzuek zein besteek ikusi eta sinistu nahi ez badute ere, herri honen oraina eta etorkizuna hemen dago. Gu gara, gugan dago, eta ez gaituzte geldituko. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria! Gora Ernai! Jaio, esnatu, ernaldu, sortu, bizi, munduratu ginen noizbait, ernai ginen noizbait. Duela hamarkada bat baino gehiago munduratu ginen. Euskal Herrian fase politiko berri bat irekitzeko erronka genuen unean, ehundaka gaztek nazio askapen borroka gaztetu eta eraberritzeko konpromisoa hartu zuten. Konpromiso hori baina ezen berria, aspaldikoa zen, eta hain zuzen ere horrexegatik gara gaur. Beraz, eskerrik asko, mila esker 13 urte hauetan ernai egin duzuen gazte guztioi. Eskerrik asko konpromiso horretara txiki zareten gazte guztioi. Eta eskerrik asko baita ere azken urte hauetan ernaira batu zareten gazte guztioi. Ernairekin bat egin duzuenei. Azken hilabeteetan lanean burubelarri aritu zaretenei. Topagunean elkartu ginenoi, martxoaren 3an elkartu ginenoi, greba orokorrean elkartu ginenoi, Donostiako mobilizazioan, eta independentziara egunetan elkartu ginenoi. Eskerrik asko, 4. kongresu honetan parte hartu duzuen guztiei baita ere. Mila esker, eztabaidetan parte hartu, hausnarketa honi denbora eskaini eta kongresu prozesu guztia elikatu duzuenei. Egin dugun lanak dugun potentziala agerian uzten du. Baina batez ere, kongresua gaitasunak biderkatzeko ariketa izanik, egin behar dugun horretarako baldintza egokiagoetan kokatzen gaitu. Une honek horrelako ariketa egitea eskatzen zuen. Testuinguruak erabaki indartsuak hartzeko unean kokatzen gaitu. Mundu mailan, sistema kapitalistaren metaketa fase baten amaiera bizi dugu. Azken urteetan bizitzen ari ginen krisialdi eta prekarizazioak are gehiago azeleratuz. Mundua ataka batean aurkitzen da. Ameriketako estatu batuek hegemonikoak ziren testuingurutik, bestelako potentzia batzuen nagusitasuna handiagoa izateko eszenatoki baterantz goaz. Orain arte, mundua euren esanetara gidatu duten mendebaldeko estatuek ez dute trantsizio hori onartzen, eta horrela gertatu ez dadin, beraien esku dagoen guztia egiteko prest agertu dira.
Eta soilik horrela ulertu daitezke azken hilabete hauetan gertatu diren eraso imperialistak zein mundu mailako 11 txokotan gertatzen ari diren gatazka militarrak. Testuinguru gatazkatsu honetan gainera, gatazka belikoek gora egin ez ezik, jendartearen balioetan ere aldaketa bat gertatzen ari da. Horren adierazle nagusia, balio erreakzionarioen gorakada dugu. Balio erreakzionarioen gorakadak baina ez du soilik mundu mailako kapitala, estatusa edota boterea metatzen duten horietan forma hartzen. Aitzitik, ikusten da diskurtso horiek jendarteko askotariko kapetan dutela sarbidea, baita proiektu emantzipatzaileetan ere. Ondorioz, zapaldu eta zapaltzailerik gabeko, hau da, zapalkuntzari gabeko jendartea eraiki nahi dugunok, fenomeno horri tentu zerreparatu eta horren aurrean estrategia eraginkorrak asmatu beharrean gaude. Eta era berean, gure herriak ukatua izaten jarraitzen du. Burujabetza nahikori gabe eta ondorioz gaitasun nahikori gabe testuinguruan agertzen zaizkigun erronka horiei aurre egin ahal izateko. Eta gainera, Espainiar zein Frantziar estatuak lanean ari dira mundua astintzen ari diren urnazio horiek gure herria irentz dezaten. Inguruan, mehatxuak, nabarmenak badira ere, azken aldian ikusi dugu aukerak egon badaudela. Herri gisa aukera dugula erronka horiei guztiei aurre egiteko eta urrats berriak emateko. Euskal Herrian bertan ari da gertatzen hori eta Euskal Herritarron bultzadaz. Eta nola ez, horretan guztian, gazteria independentistaren indarra ikusi besterik ez dago. Gure herriaren historia defenditzen duen elementurik baldin bada, erori ostean jeikitzearena da hori. Erori eta jeiki, erori eta jeiki. Bizi izan ditugu garailatzak, testuinguru politiko negatiboak, gerrak, diktadurak eta bar. Baina asmatu dugu baita ere aurrera egiten. Sortu ditugu aurrera egiteko mekanismo berriak. Eta gure herriaren borroka historia sari garela, ezin ditugu aipatu gabe utzi borroka egiteagatik oraindik ere preso, iesi edota deportatuta jarraitzen duten kideak. Doakiela hemendik gure besarkadarik estuena, gurea da orain Euskal Herria askatzearen erronka. Orain, aldaketaren aurrean, gazteok horren motore garrantzitsua gara, eta badugu indarra. Ikusi dugu duela hilabete igaro den gazte topagunean, 4.000 gaztetik gora elkartu garenean. Ikusi genuen Donostiako mobilizazioan, greba orokorrean eta martxoaren 3an. Eta ikusi dugu baita ere korrikan. Eta ikusten dugu egunez egun ernain biltzen garen gazte bakoitzean. Euskal Gazteria martxan da eta prest dago herri honi behar duen bultzada emateko. Horregatik esaten dugu bizirik eta indartsu heldu dela nazio askapen mugimendua gaurdaino. Ernai horren adibide garbia delako. Misio garrantzitsu batekin jaio zen gazte antolakundea 1979an. Gaztea askapen prozesura batu eta gazte independentistak sortzea. Askapen prozesua begirada integralez behatzeko, ezinbestekoa zaigu gazteriaren nahi behar eta kezkei erreparatu eta horiei askapen prozesuaren baitan bide emango dien gazte antolakundea. Beste era batera esan da, gazte antolakundeak ezinbesteko funtzioa betetzen du, gazteriaren nahi behar eta kezkak entzun, horiei atera bidea eman eta Euskal Herrian edozein emantzipazio prozesu bezala nazio askapen prozesuarekin batzen delako. Eta nola egiten dugu hori? Gazte estrategia garatzearen bitartez. Eta horregatik diogu gazte antolakundea tresna dela gazteriarentzako eta era berean nazio askapen mugimenduarentzako ezinbesteko elementua dela ere. Kongresuak hausnartu eta estrategia eraginkorrak prestatzeko uneak dira. Eta 4. kongresu honetan testuinguruko irakurketa egokia egin, gazte estrategia gaurkotu eta gazteriarentzako zein Euskal Herriarentzako proposamen eraberritu bat egin dugu. Garaiak aldatu direlako bai, eta horrek egokitzea eskatzen duelako, baina batez ere konprometitzea eta lanean jarraitzea eskatzen du. Horregatik, gaur hemen 2 konpromisotan berresten garela adierazi nahi dugu. Alde batetik, Euskal Herriarekiko dugun konpromisoan berresten gara, eta bigarrenik, Euskal Herriko gazteriarekiko dugun konpromisoan berresten gara. Bai, Ernaik
herri honekiko duen konpromisoa berresten du. Euskal Herria askatasunera eramateko konpromisoan berresten gara. Garaiak eskatzen duen tamainako bultzada behar du herri honek, eta gainera, galbidera doan mundu honetan alternatiba bakarra dugu hau. Eta bigarrenik, Ernaik Euskal Herriko gazteriarekiko konpromisoa berresten du. Esan bezala, gure antolakundearen bokazio historikoa izan da gazteriaren nahi behar eta kezkei erantzutea, alternatibak planteatzea eta gazte zapaldurik egongo ez den Euskal Herria eraikitzea. Belaunaldi krisia nabarmena da gure belaunaldiko gazteon artean. Prekarietateak eta ezegonkortasunak eraginda gazteok espektatibari gabe eta etorkizunerako heldulekuri gabe geratu gara. Horregatik, Ernaik Euskal Herrian gazte oro duintasunez bizitzeko lan egingo du. Horiek dira beraz gure bi konpromisoak, gure bi printzipio gidariak. Gaur, horiek azken muturrera eraman arte borrokatuko dugula agintzen dugu. Zin egiten dugu ez dugula etxiko herri hau askatasunera eraman arte. Ez dugula etxiko herri honetako gazteak duintasunez bizi garen arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria! Hori da beraz, Ernaik garai honetarako egiten duen proposamen eraberritua. Eta nola egingo dugu hau? Ernai indartsuagoa eraikiz, zabalduz eta gazteriaren antolakuntzarako espazioak irekiz. Izan ere, garaiak borroka eskatzen du. Bizi dugun bidegurutze historiko honetan, autu indartsuak egiteko garaia da. Miseriaren aurrean, Euskal Herrian askapen prozesua aurrera eraman eta zapalkuntzari gabeko herria eraikitzeko aukera dugu. Gazte antolakuntza zabaldu eta hedatzeko garaia da, eta horretarako tresna da Ernai. Bai, Ernaik Euskal Gazteriarentzako tresna eta helduleku izan nahi du. Bideak urratzea dagokigu. Horretarako ezinbestekoa da gazteriari egiten diogun eskaintza zabaltzea, parte hartze moduak zabaltzea ari gara. Finean, gazteriarentzako etxe bilakatzeaz. Horretarako, aurretik azaldutako bi konpromiso horietan eraikitako antolakunde eta dinamika behar ditugu. Elkarrarremanean ulertzen ditugu bi egiteko nagusi hauek. Euskal Herrian bestelako jendarte bat eraikitzeko geuri dagokigu aukera hori albezain beste zukutzea. Horretarako gazte bulkada indartsua sortzea. Eta era berean, gazteok ditugun problematikei erantzuna ematea behar dugu. Batzuek, egoera hau normalizatu nahi badute ere, guk badakigulako ezin dela normalizatu, ezin emantzipaturik ibiltzea, etxe bizitza duinerako sarbiderik ez izatea, edota betiereko lan prekarioak izatea. Finean, ezin dugulako onartu gazteok miserian bizitzea, eta horri guztiari aurre egiteko proposamenak eraikiko ditu Ernaik. Eta era berean, badakigu bide hau ezin daitekela bakarrik egin. 11 urte alboan izan ditugun bidelagunak ditugu. Horiekin batera egingo dugu bidea, zuekin batera egingo dugu bidea. Sinistuta gaude, elkarrekin izango garela amesten dugun Euskal Herria askea eraikitzeko gai. Beraz, beste behin ere diogu, garaiak borroka eskatzen du. Garaiari erantzuteko gaitasunak izango dituen antolakundea sortu behar dugu. Bideari lotu behar gatzaio eta lanean jarri. Gaur, hemen elkartu garen guztiok ezinbestekoak izango gara lan horretan. Bai, zu eta alboan duzuna. Edo gaur hemen elkartu ezarren, egunero ikastetxean, lanean, edota metroan topatzen duzun kide hori. Guztiok izango gara beharrezkoak. Lan horri guztion artean heldu behar diogu. Denok elkarri lotuz, bideari lotuz, buruerari jardun Euskal Herria askatu arte. Askotan esaten dugulako. Gu, egungo gazteria, hamarkadetako borrokaren katebegi gara. Beinola bidea urratu zutelako iritsi gara gaurdaino. Eta horrela, eman genituen urrats horiei esker garela gaur. Hemen bertan, Bergaran jaio zen Telesforo Monzon militante abertzale historikoa. Berak bultzatu zituen Beinola, garai bateko utopikoak Euskal Herriaren askatasunaren alde borrokatzera. Gaur, mezu hori gure egiten dugu. Erantzukizun maila igotzera goaz. Bideak egiten direlako, pausoan, urratsean, ibilian. Abestiak dioen bezala, aurrean biderik ez da norberak egina ez bada. Beraz, biderik ez da izango geuk egiten ez badugu. Gazteok biltzen ez bagara.
Horregatik, gaurtik aurrera lanean jarraitza dagokigu, patxadaz, baina determinazioz, elkarrekin, urrutira goazelako, Euskal Herria aske, sozialista, feminista eta euskalduna irabaztera goazelako, eta gu garelako 2026 urtean borrokan ari garen utopikoak, Euskal Herriaren askatasuna erdietsiko dugunak. Ernai ginen eta inoiz baino gehiago ernai gara. Inoiz baino indar eta konbentzimendu handiagoz bultza egiteko garaia da. Garaiak borroka eskatzen duelako. Euskal Herrian aukera posible delako. Eta guk, ernai osatzen dugun gazteok, ez dugulako aukera eskuartetik ihes egiten utziko. Une bakoitza baliatu eta herri hau askatzera goaz. Eta ziur egon, helduko dela eguna. Helduko dela eguna, zeinetan gure herria aske izango den. Zeinetan ez den gazte zapaldurik egongo. Helduko da eguna, zeinetan Euskal Errepublika sozialista, feminista eta euskalduna errealitate izango diren. Eta une horretan, baten batek, galdetuko digu zer egin genuen, non egon ginen. Eta guk, arrotasun osoz esango diegu hemen ginela eta borrokan ginela. Beste milaka gazterekin batera gure honena ematen ari ginela. Eta orduan bai, orduan aske izango gara. Goazen ba borrokara, goazen lanera. Ez dago askatasunik borrokari gabe. Batu gaitezen, batera ekin dezagun eta biderkatu gaitezen Euskal Herria askatu arte. Jotake irabazi arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Ernai! Eusko Gura! Tonight